Egunon, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Hementxe gara Koruñan, gaurko honetan estropada aurrera ateratzeko asmoz. Eta hori da lehen albistea. Goizeko 9:00 elkartu dira klubetako ordezkariak eta Teka Ligako arduradunak. Eta erabakia da, estropada salbatzea. Bigarren jardunaldi honetan, estropada jokatzea. Atzo ezinezkoa bihurtu zen, itsasoaren egoera zailtasunez beterikoa zelako, batipat ontziak uretara botatzerako garaian zegoen zailtasuna. Gaur, egia esan behar dizuet, eta berehala emango digu bere iritzia Ibon Gaztainazpi gure adituak, estropada eremua okerrago dago, berez, estropada eremua nahasiago dago, une honetan pentsa daiteke uretaratzeko egoera pitin bat hobeagoa dela, baina ikusiko dugu. Hemen dugu Ibon, ea zer dioen Ibonek gaurko lehiari buruz. Gaztainazpi jauna, egunon lehenengoz. Baita zure ere, Mikel, egunon. Alde batetik, estropada eremuaren tankera, estropada eremua nahasia dago. Atzo olatua bazegoen, handia, baina garbiagoa behar bada poparian eta etortzeko. Gaur nahasiagoa eta bildurra ere bai, haizeak nolako eragina izango duen goiza aurrera doan neurrian, ezta? Garbi. Konforme, iragarpena bete egin da, eta olatuak atzo baino nahasiago eta altusiago ere badira, baina batez ere gero haizea sartuko da, eta horrek erabat berdetuko du eta erreko du eremua. Horrek zerrek erreko duen, nabarmen nik uste dut, bazkeneko urtetan bezalaxe, txanden artean eta aldeak handiak izango direla. Hori batetik eta bestetik, sarrerak eta irteerak, itsasoratzeak eta lehorreratzeak. Atzo badakigu, hemen zer gertatu zen, eta ni kezkatuta nago hartutako erabakiarekin, eta erabaki oso arriskutsua iruditzen zait, une honetan hemen itsasbera daukagulako, baina urak horazten denean, orain, hor, arroka inguruetan lertzen diren olatu horiek, atzo bezala hemen hondartza inguruan lertzen hasiko direlako. Eta iruditzen zait, batez ere, gero lehorreratzeko, arazo handiak izango direla, arriskuak hartu direla, eta Mikel, arriskua eta itsasoa bi hitz horiek ez dira bat ere ondo uztartzen, aurrekariak dira. Eta hemen gainera, larriak. Kezkatuta, nik kezkatuta. Iruditzen zait arrisku gehiegi hartu direla. Ea gauza nola doa zen eta neurri guzti horietaz hitz eginda eta arduratuta izango da zalantzarik gabe Borja Rodrigo jauna, Teka Ligako presidentea. Eta berarekin dugu Eritz Hernandez lankidea eta beste protagonista batzukin ere bai izango da geroxeago. Egunon Eritz, zurea da hitza. Egunon, lankideok, egunon, EITB-ko ikusentzulo guztioi, badirudi gaur, baietz, badirudi gaur estropadak izango ditugula, eta, hori konfirmatzeko gurekin dago Borja Rodrigo, Teka Ligako presidentea. Borja, buenos días. Buenos días. Parece que hoy sí, hoy vamos a tener la suerte de disfrutar con las regatas. Sí, además vuelve a haber otra vez, como no, pues unas condiciones también de mucho viento y mucha mar, y parece que va a estar bastante movido fuera, por tanto se augura una gran regata espectacular. Y también por fortuna, pues hoy ya veis que el acceso a la playa no tiene nada que ver con lo de ayer, y total normalidad para poder disputar la regata, así que a disfrutar. Por nuestra parte también, Sorionak a la ACT, por esos 20 años que cumplís hoy exactamente. No sé qué supone para vosotros. Pues sí, justamente un 2 de julio del 2003 pues, se dio un paso que yo creo que vino antes y después en el mundo del remo, un paso fundamental que era necesario en aquel momento para reordenar y mejorar la organización y todo el desarrollo del remo en el Cantábrico, y sin duda que ese paso pues, nos ha permitido llegar hasta aquí, ¿no? Con mucho trabajo y con la participación de muchas personas y muchas instituciones, entes, medios de comunicación. Pues bueno, pues 20 años después yo creo que nadie duda de este proyecto tan consolidado, cada vez con más repercusión y que sin duda tanto nos gusta. Así que bueno, día de celebración también, y también día de dar las gracias a todas las personas que habéis hecho de una manera u otra pues, posible que esto sea una realidad. Momentu duzu atzo baino beto ikusten da, eta ikusi beharko dugu geho kanpoan nola dagoen. Kanpoan badirudi zertxo bait, txarxiago dagoela, ez dakit ze komentatu dizue. Bai, azkenean semaforoak taula ez dira jarri ezin delako, eta ikusi beharkoa estropadain alden edo ez. Espero dugu baietz, eta disfrutatzea batez ere. Arantzatxo ikendu nahi dugu ez, atzoko kristonpenak ingatu ginean, atei nahi genuen, eta azkeneko momentun esan ziguten ezin zala, eta gaur arantzatxo ikentzea ateako gea, eta denakin ateako gea berrize. Bai, hemen enmarkatzeko ikusten da erriz da hola, kanpoan ikustet bukaerako ziagoga
baino lehenagoko 2 minutu horiek izango diala zikinena da ona, baina bueno, gogor ematea eta listo. Desberdintasunik espero dezu etxan den artean, haizearekin batez ere? Suposatze igual ez, bigarrengo tandan igual haize pixka taltxakoala, baina bueno, bakigu zerta igean, así que ez dago besteik. Bueno, momentuan ateatzeko ondo dago, beni bildurra dakat uragora etorzen daren olatu horiek ondartzaino jaituko dela. Baina, haitu, kanpo atako getako barrua hor desembarko horrengo dugu ondartz gainean. Baina momentuan mitzat, trinora gatatzen ari eta momentuan mate du ingo dola aprotxatuko dugu una. Guneko kontra jo baitu guguriak eoko, asko pentsatuko guguk ere tandakin eiko badegu. Baina bai, aiziak normalian, eguardian, Maria gora, normalian gora iten du. Eta partiak hori ematen dula ustez, no? Beti normalian ura gora ikua bezala aiziak gora, eta euskia gora, aiziak gora. Baina hori ikusiko dugu. Baina normalian tanda txarra ez da zango aurrenekoa. Ba, gogoak, atzoko peina eta gero, atzo azkenean gogoak genekan denak ureta juteko, baina aukerik anetzan egon, orduan, gaur berriz estropada jokatzeko gogoak ingoaz. Azkenean itxasua betke ez du aldaketa asko egan egingo nik uste, gehiago izango da desembarkeko arazo bat egon daitekela, kaso marea egotzen danean, atzo egontzan bezala marea goian zegoela desembarkatzeko eta enbarkatzeko arazo egon ziela, baina, bestela jongo beste punta, estropada jokatzea dela eta gero moldatuko gea. Gu guretan dan guri aita jungo gea eta ezin dugu pentsatu gure esku ez dauden faktoretan, gu jungo gea gure lana egitea eta dena dela, gu guretan da irabazta jungo gea, gero bestia emaitza, ikusiko dugu separatzen den, baina gureakoaz. Benia da, igual, estropada itxi bera itxi, baino beste kontu batzuk itxik keske eukitxia, baina ia honegia zentraten garin, urten, alik eta estropadarik honen egin da ia gero guak. Ez burua bai preparaten eta ia hori, geure lana egin, beste guztia astu eta aurrera. Gure zuzeneko aurkari batzuk bai, lehenengo txandan doiaz, igual aldaketa konezkero gure kontrara etorri alda, baina, gu zentra bihar gara gurian, geuria alik eta onduen egin, eta ez da besterik. Halaxe da, protagonisten hitzak benetan mamitsu eta osagarri, Gaztañazpi jauna, estropada eremuari buruz goizetik kezka horrekin ibili gara, eta uste dut kirolariek ere barruan dutela, baina lanari ekiteko pronto dira emakumeak, eta gero, Jose Luis Kortak esan duena, ezta, bukaeran lana amaitu eta itzultzerakoan, ea hor ze gerta daiteken, ez? Aurkezpenean esan dakoa berretxiko dut. Hemen, bi kontu daude, batetik eremua bera, eta gero, ni horrexen aukak eskatuta lehorreratzea, eta ikusten ari gara ekarri aldiak gero baino gero handiagoak direla, eta orain arrokaen aurka lertzen diren olatoriek gero ondartzan lertuko direla, eta ni horrexen aukak eskatuta. Estropada zoragarri ikusteko modu daukagu, Mikel. Eta aiziak gora egingo du, eta bete-beteko 2007an izandako gora berako irudiak pantailetan, ontzia utxita eta ustegabeko latza hor, hemen historikoki izan dira gora berak, bai txapelarekin, baita ere hemen eta tiranek ere bai, eta izan dira Teresa Herrera estropadaren egunean, hori abuztuaren bukaeran izaten da, hemengo estropada garrantzitsuena da beti, eta esan behar dizuegu, hori bai, TK Ligak estropada eremua nolabait baia erdian kokatuta daukala, eta alderantziz Herkules Dorrearen aldera jokatzen dela hemen Galizian estropada ospetsuena dena, hain zuzen Teresa Herrera saria. Hor izan zen gora bera, ea gaur dana behar bezala doan, inolako gora berari gabe, hemen dituzue kirolariak ontziak uretara sartzerako garaian, atzo ezinezkoa izan zen hori, gaur ezberdina da, egoera, eta itxas bera 10 eta 2 minututan izan da, itxas gora, 4 eta 19 minututan izango da, eta koefizientea 82koa dugu, koefizientea handia. Eta hori dena gutxi balitz, haizearen eragina ere, pentsa daiteke atzokoarekin konparatuz handiagoa izango dela. Pronostikoak zioen 20 kilometrokoa izango zela. Une honetan, ekialdeko ikutuarekin, iparra 19 kilometro, 18 kilometro hortxe da, baina tarteka ufada handiak etorriko dira, eta goiz aurrera doan neurrian ere, horrek ardezake indar gehiago, eta horrek narrastu egingo du oraindik gehiago estropada eremua. Hori da, eta ekuazioan sartzeko beste osagai bat, Mikel, hau inon baldin bada, arrokatokia da. Alegia badia dotore batean gaude, ondartza eder batean bai, baina hemen arroka asko dago, ezkutuko arrokak orain ikusi ditugu, eta ez dugu inor beldurtu nahi, treneiruak txikituta, balen aipaturikoa.
nik eskaturik nauka, gero nola lehorreratuko diren, modurik baldin badute. Traineruek. Ea ba. Aizea gora, dagoeneko, joan den 20 minutuan gore egin. Ondartza aldera etortzea zaila eta arriskutsua bihurtzen baldin bada, erabaki izan beharko da inguruko portutxo batera joatea Ibon. Hori da, hemen 5 kilometrora Oportino izeneko bat badago, edo bestela bide luzeago hartuta, portu barrura. Baina hor kanpoan txantxetakoa ez dago, eta gero arriskutsuagoa ere egon daiteke, irtenbide bat behar bada Oportinora, atzo bi arraun elkarte joan zirenera, oker espanago izuntza eta Getaria. Bai jauna. Hemen bertan bera estropada geratutzenean, lehenengoz Jose Luis Korta eta bere mutilak irten ziren, oker espagaude Perillo aldera, eta izuntza eta Getaria Oportinora eta internatu eta ibili ziren. Hori, eta gainerako gehienak Perillon ibili ziren. Eta hau eta goneko prest, da ipa dezagun, Mikel, gaur tobleronerik, puzgarririk ez dela, semafororik ere ez, ez zegoelako modurik behar bezala kokatzeko, irtera azkarra izango du gaurko lehia honek. Emakumeen lehen txanda, lehen kaletik Donostiarra, biganetik Arraulagunak, Erne, pronto dira, bandera txuria goian, 3. Tiran, 4. Tolosaldea, bandera goria bera! Bai, irtera azkarra, ala izan behar da gainera, itxatzoak horrelako baldintzak dituenea. Bueno, eremua bera, batez ere kanpo aldean, oso dago petralan, arratza, zikina eta errea, Trapaldia baino gixago. Ala eta guztiz ere, nasia dago, baina Ibon, goizeko lehen orduan etorri garenean, kanpo kalde horrek behar bada itxurak kaskarragoa zuen. Bai, orduan ilunetik ere asko zuen, eta hemen badia barruan hor nonbait. Hemen dauden, badiatik ateratzen direnean, horrek usten ditugun arroka horiek libratzerakoan, orduan jasango dute, enbate itxasorena, oso gogorra, eta haizea, Mikel, estriborretik jaztoko dute, baina hor olatuak nahaztu egiten dira, eta hor ikeragarrizko olatu dantza izango dute kanporantz. Bueno, aurkezpenekin ari gara, eta lehen kaletik Donostiarra Euskadiko txapelketan, dotore ibilita, oso erakustaldi honak emanda poparian txapelketetan, bai Gipuzkoan eta baita Euskadi mailakoan. Ea orain, momentuz Arraunlagunak iruditzen zait, bigarren kaletik, luze, etxabel prestatutako emakumeak, Tolosaldea 2 segundura GPS-a markatzen du hori baita ere Donostiarrarentzat, eta tiran atzerapen desente pilatuta. Eta ea ba, Arraunlagunak eta Donostiarra, orain Arraunen aurkezpena, Etxaberen taldea, Kanal arrobikoekin gora berak, oso mugatua dago, beste aurrekalaria Belartieta eta Goenaga hor kontrankean istriborren, gaur dena behar da. Batipat arraunketa egokitzea, itxasoak jarritako baldintza hauetara, Ibon. Bai, hemen irtera jo arraunketa sentatu eta batez ere, hor zer dagoen, eta ondoko itxasoa, Miguel. Horrek usten ditugun zuritasun horiek guztiak, ondoko itxaso horiek eragindakoak dira. Hau ez da izan olatua. Hau izugarrizko indarra duena da, eta ikustea besterik ez dago, nola dagoen ondartzalde hori, eta gainera bitxikeria bat esango dizuet, itxasertzak eta aztertzen ibiltzen zareten ontzat. Hemen, Orzan da, ondartza nagusia eta Riazor, futbolzelaiaren pareko txikia Riazor, konparaketa bat eginda, Zurriolaren antzekoa da. 2 urtetik behin edo, betelana eskatzen duen horietarikoa. Zergatik, itxasoak jan egiten duelako, eraman egiten duelako. Errepumpak eta eraman egiten duelako. Eta horrek berak adierazten du nolako indarra duen hemen. Begira, Tolosaldea ikusi dugu, hor barkatu Ibon, eta Tolosaldean besteak beste, Ababorreko banda eraberritu behar izan du Erostarbek, eta patrontzarako Getariarra fitxatu dute Izaro Bestaio, eta horrelako egunetarako Izarok duen esperientzia, mutilekin hartutako esperientzia gainera Getarian, oso baliotsua izan daiteke. Hor tiran, begira, 3 minutuko lanean 18 segundu galduta. Hor oso txarra dago, Mikel. Arriskutsua ez, baina txarra, arraunerako oso petrala, olatua bazter guztietatik. Gaur diferentzia handiak izango dira traineruen artean. Handiak, ikaragarriak. Begira, orain bertan Arraunlagunak balitzaren bila doa, eta 5 segundu jadanik ia 2 traineru,
Tolosaldeari, Donostiarra ere bai, hortxe, parean dira, Tiran 20 segunduko atzerapenarekin. Eta ere honetan batez ere gogorra, gune hau egiten da. Hemendik balizara bitartean, balizara ezin iritsi. Ikeragarri gogorra. Hor broma gutxi. Gaur nolabait hemen beti komentatzen dugu, itxasadarreko estropadak izaten direla. Hau ez da itxasadarra. Hau itxasoa da, itxaso indartsu eta zakarra bolada batzutan, eta gaur petrala dago, petrala. Arraun oso ongi arraunean, luze. Begira Tolosaldea, momentu batean hurbildu da 4 segundura. Nola nahi ere gaurko giroarekin askotan egiten ditugun komentarioa. Buelta hartu, beste estropada bat hasiko da, eta hemen dagoen gaur giroarekin 4, 5, 10 segundotik bera. Tira batean joango dira. Hemen Tiran. Irene del Río patroilanetan. Gora dezagun, arraunzaleek datu hau izango dute, baina bada espadan, ikusle guztiontzat, bi denboraldiz, bermatuta dutela Galiziako klubek Euskoten Ligan parte hartzea. Historikoa da hasiera hau, 8 arraunek arte ditugu lanean, 2 txanda, beraz, alde horretatik 15. Euskotren Liga honek ekarri du aurrera pausu handi bat, historikoa izan daitekena eta izango dena. Baina, badu muga bat, eta hain zuzen Galiziako kluben eskaera eta adostasunera iristeko, beti negoziaketak izaten dira, eta hori bermatuta dago. Honek non izango du eragina? Playoffean. Playoffean izango du eragina. Galiziako beste B-ligako ontzirik ez da bere epean izena ematera ausartu, besteak beste izena eman behar duzu pentsatuz urren urtean kuarrila egoki bat izango duzula, eta ez daudenez, naiz eta Tiran orain minutu erdi galduta doana, luzera hitz egin da, bukatzen denean Zarautzen azken jardunaldia, 14. jardunaldia azkena izan, ez du maila galduko. Eta horrek segun eta kabo non kokatzen den, edo Galiziara non dauden, agian 6. ere jarriko du playoffeko arriskuan, atakalarri horretan. Bada espadan, datu hauek lehen egunetik plazaratzea, Jarri da, Mikel, balizakain gainean dute, bai, 45 metro besterik. Hor olatua bazter guztietatik olatua, Belartietak hartu du, arraun txikia. Ea orain, olatu kolpeak eta maniobra oso ongi eta bere arraunlariak. Tolosaldea ere, pasa, Tolosa. Tolosaldea, pasa. Segi hor, arraunlariak. Begira zezulo arraunlagunak. Donostiarra ere, ondo. Donostiarra lehen kaletik, nahiko txuku. Errekuperagarria gaurko giroarekin abantaila. 6 eta 17 arraun lagunak hartu diotena. Tolosaldeari 6 eta 25, Donostiarrari 6 eta 27. Eta urruti, hortxe hurbiltzen orain, Tiran. Donostiarrako aurrekalariak lan asko izan ditu arraunean hasteko. Arraun txekia sartu, baina pasa era bat. Eta ez ingurutzatu. Olatuarekin eta ez ingurutzatu. Orain bai. 54 segunduko atzerapenarekin. 7-0 bat Tiranen denbora. Ea orain poparian ibon. Bai, poparian beste gaur keinak hartzeko arrisku handia. Hankekoek kontrankekoek oso adi joan beharko dute, patroiari traineruak gogortzen eta ekartzen laguntzeko. Momentu 8 segunduko diferentzia da. Segundu bat gehiago, maniobran eginiko hor dago, eta nolabait esan daiteke abiadura berdintxuan datotzela, bai arraun eta bai Tolosaldea. Eta Donostiarra ere hor da, eta Donostiarra frogatu du poparian, ez horrelako itxasoarekin, ezberdina baita, ez da olatu txikia edo olatu ondia kontu ezberdina da, baina diferentziak hor daude momentuz, 7-8 segundo arraun lagunakek Tolosaldeari, Donostiarra 10. Eta arraun lagunak, lehenbiziko kalean, Tolosaldea kalez kanpo hirugarrenera etorria, horrek zer esan nahi duen, haizeak nabarmen baborretik jotzen diela, eta alde horretatik Donostiarrak ez du kalerik honen. Haizea aipatu duzu eta 17, 16 hor da bila anemometroaren datoa. Ez da exageratua, haizearen indarra. Haize fina gainera. Eskutatu egiten da trenirua.
Hori bai, egon kortuta dago diferentzia. Poparian momentuz ez dugu zabaltze hori, orain begira, oantxe bertan ia amarrera Arraunlagunaken errenta, eta bigarren posturako burrukan Tolosaldea eta Donostiarra. Ia minutuko atzerapenarekin Galiziarra, Tirangoa. Hau normala da, horrelako itxasoarekin eta tarteak handiak. Gizonezkoen estropadan ere izango dira gaur koska handiak. Mikel, Tolosaldeari da. Tolosaldea txura ona ematen, bai. Barrurantz ere bai, bat ere galdurik gabe. Barrurantz, Arraunlagunaken abiaduran dator. Eta Donostiarra ere, esango nuke baietz, Ziabogan diferentzia 10 segundokoa zen, Arraun eta Donostiarraren artean, orain 9. Biak murrizten ari dira, Bai. Askorik ez begira Arraunlagunak, nola datorren, ia 0 kalean, Astudillo, hemen ohiko maniobra izaten da hori, nik uste dut askotan nahi gabere, haizeak baborretik jotzen du, laugarren kaletik lehenbizikora eta patroiek utzi egiten diete, ontziai etortzen, nola baita esateko. Bai. Herkules dorrearen ertz horretatik, horti izartzen zaigu, ekialdeko ikutuarekin hor haizea. Tiran oso urruti ikusten dut, minutu bateko atzerapenarekin, eta hemen burruka latza, Ia lau ontzi, Arraunlagunakek, Donostiarrari, 3 ontzi bai bintzat. Itzugarrizko lehia dago hemen. Eta iruditzen zait, Mikel, ea gero goizak aurrera ginela zer gertatzen den, olatu ikeragarriak bai, baina momentuz lantza ikusgarria handi bizi horitakorik ez dugu ikusi. Ea gero hemen barruan. Begira, erabat. Nola, estriborera, nola datozen. Zati honetan, zuritasunak eta hor, zikina, nasia dago, Ibon. Bai. Barruan ere bai, pentsa. Eta hemen zikina eta egonerako barruko balizetan kanpoan zer dagoen. 7 segundora, urbiltzen ari da. Donostiarra orain, 6 segundora. Ere bai. Orain ikuste dut, karo, Arraunlagunakek zuzendu behar izan du. Arraunlagunak Donostiarraren kalean dago. Bai, eta momentu batean, hanka egin beharko du. Ostera ere bai, Eta epailea hor dago. 4 segundora. Eta Tolosaldea ere, bueltako luze honetan ongi dago. Asko urbildu dira. Luze honetan hobeto ari dira moldatzen. Bai Donostiarra eta baita Tolosaldea. Une batez maniobra eta kale aldaketa hori egin behar izatea, kalte egin dio Arraunlagunak. Nabarmen. Baina badu margena. Bai. Eta orain ematen du indarrez eta itxasoa orain pixka bat barealdian da, olatu serie batzuk etorri, hor bat. Baina ez da lantza olatu bizi hori, azpitik pasatzen dena. Olatu handia, paga handia. Tolosaldea 4 segundora urbildu da. Oantxe du olatu Arraunek, baina, bai, azpitik. Eta bigarren erako zer? Tolosa, momentuz, Tolosa. Hor da Arraunlagunak, Arraun, bai! Tolosa ziztu bizian, bai Tolosa! 3. Donostiarra, bai Donostiarra! Eta oso urruti tiran. Harrigarria izan da, 11 eta 58 denbora Arraunlagunak entzat. Atera kontuak, ia 12 minutu. 12-0 bat Tolosaldeak, bigarren, 12 eta 4 segundu Donostiarraren entzat. Eta oraindik gogor lanean Tirango ontzia, Ibon. Bai, eta hauek begira zer egin duten, baborrera jo. Gutxitan ikusten den joera hemen, 3. kaletik 4. 150 metro falta ditu oraindik. Tolosaldeak ikeragarri, Mikel, Luze polita bigarren hori. Arraunek esan dezakegu estropadaren 3 laurden ona. Gero, kalearekin da beharra da epailearen aginduarekin. Gurutzatu behar izan du 0 kaletik ia bigarrenera ez dio lagundu. Hor dator tiran. Bai tiran. Orantxe, beraz, bukatu da lehenengo txanda. Coruñako
bandera dugu jokoan 6. jardunaldi bakarrera, atzo lehena jokatzea ezinezkoa izan zelako. Arraun Lagunakek 3 segundu Tolosaldeari, Donostiarrari 5, ia 6, eta Tirani minutu bat eta 11 segundo. Iragarkiak eta berehala gara zuzenean berriro, A Coruña. Agur bero bat berriz, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Galizian gara, atzo ezin izan zen lehen jardunaldia jokatu, baina gaur, bigarrena martxan da, eta emakumeek egin dute lehenengo txanda, Garaile Donostia Arraun Lagunak 11 minutu eta 58 segundo, bigarren Tolosaldea 3 segundu gehiago, Donostiarra 5, Tiran minutu bat eta 11 segundora. Eta bagoaz protagonisten bila, Eritz Hernandez lankidearen gana. Bai, alaxe da, hemen dugu Idoia Eguren Arraun Lagunakeko delegatua, Itziar barkatu. Itziar, atzo egun urduri izan zen, gaur ere estropada urduria, baina zoriontsu, espero. Bai, bueno, azkenean arrankatu du ligak, atzo ezinezkoa zen hemen ureteta ateratzea, gaur ez zen nahin gaizki, hobeketxe xeo, baina arrankatu eta ikusitu neskak ariziala serenidade hondiakin arraunean, gustatu zain nola eraman duten estropada, ez daude kondizio osona, baina aurre egiten bazakiten da, eta pozik, irabazi dugu txanda, orain bigarrenaren esperoan, berze denbora ikiuten bigarrenekoak eta ze gertatzen den. Badirudi estropada eremua atzo baino zertxoa egite mugituago dagoela, baina Itziar, sekulako estropada egin duten eskek. Bai, oso pozinago, ikusita nola arraunean ari zian, bai, iruditzen zait, dauden kondizioekin da, zieboga ere, nahiko txukuna eman da, eta pozik, gero, enfilazioakin eta ere, teuleronea faltazian, estropa ere muaren referentziak eta, aurrera atera dute eta oso arronen esketaz. Orain itxarotea geratzen da, ea zer dioen bigarren txanda honek, eta ea sorte horrekin lehenengo ikurrin hori zuentza den. A ber, aurten formatu berriakin, bitxanda, eta guain beste modu eta jokatzen da... Beste nervio batzuk. Bai, guain itxoitea, bestia pasatzea, baina gure, ikusi denborakin nun kokatze gaitun da, eta bertzen jikira bazten gaur. Itziar, eskerrik asko. Mila eskerzeri. Itziar Egurenen adierazpenak, eta orain bigarren txandan, lehen kaletik Cabo da Cruz izango dugu, bigarrenetik Orillo, egungo txapelduna, hirugarrenetik Ibaika eta laugarrenetik Hondarribia. Eta begi bat estropada eremuari begira, eta beste bat lehorreratzeari begira. Donostiarra orain txaridak gune zailena pasatzen. Ekarri aldiare bai. Bai. Ez da, ez txantxetakoa. Beste olatu bat ere bai. Beste olatu handi bat orain Donostiarrari. Eta irtera. Hora ibili beharra ere. Bai. Entrenatzailea aldamenean dutela, eta... Poliki. Hola ez da horitzerik, Eta besteak begira. Horrela da. Pazientziarekin, temple handiarekin, Ibon. Bai, arraunean motz. Hor nik pakarren bate falta motatzen du zodiak bat, bertako marinelen batekin edo kideatzeko. Arrokagunea pasadu bintzat, Donostiarrak. Lehenbizikoa, gero beste badauka. Epaileak deitu dituzte, bigarren txandako protagonistak. Lehen kaletik arituko da Cabo da Cruz, bere ontzi gorriarekin. Bigarrenetik Orillo, gero Ibaika eta Hondarribia. Ezan daiteke momenturik txarrena pasadutela lehorreratzerako garaian. Arrokak bai behintzat, Mikel. Bai. Ea ba. Libre dira Donostiarrak. Bueno, hortxe ditugu. Arraunek noski, ez du lehorrerako biderik hartuko, itxaropena izango dutelako,
denborarik onena lortu, eta irabazteko. Hori da formatu berri honek. Bere txanda irabazi dute. Formatu berri honek. Gerokoa. Dakarren, esango dugu, beste aldaketa bat, alegia. Lehen, onenak txarrenari, aurrenekoak laugarrenari gehienez, 3 puntu. Formato berri honekin, 7 izan daitezke. Koska handiagoa izan daiteke. Alegia, egun txar bat, larrutik ordendu daitekela, gizonezkoekin gertatzen den bezala. Egun txar bat, edo guraldi aldaketa bat. Aldaketa bat, dudarik gabe. Aiziaren bataz besteko 15-koa, ez da? 15,6 lehenengo txandan. Une honetan 17-18ko abiadura du. Hor kontua da gainera, 5 segundoan bakarrik esango dut, 3 ontzi sartu direla. Ea ba. Ez daude oraindik lerrokatuta, baina irtera azkarra beharko du eman epaileak. Lehorretik oraindik ez dute altxatu. Kabo dago, ibon pixka bat... Bai, hori dolatuak sartzen du. Bai. Nik ez da txartzen duenean eta enfilatzen duenean bota egingo nuke. Bota egin behar da, bai. Meira, orain atzea olatuarekin. Bigarren txandako ontziak pronto. Hor duzu lehiatilean epailea. Lehorretik, aginduak emate. Zuzenia ezinezkoa izango da, Laurak lerrokatuta jartzen. Hau ez da momentu txarra. Bandera txoria goia. Erne irtera azkarra izango da. Ialen balen. Ai. Bai! Geitxo, denbora geitxo. Guretako paliak. Segundu azkarrago hobeto, baina arazoren bat ikusiko zuen berak behar bada eta hasi dira lanea. Beno, orain Orio du kompromiso pixka bat, Alegia ligako pasan urteko txapelduna, favoritoetako bat, eta hor, Arraun Lagunak Tolosaldea Donostiarra oso denbora gutxian sartu dira, eta kompromiso handiko eguna. Irtera ona, Orio. Barranka aurretik sartuta, Ibaikari Hondarribiri 2, Kabori 3, pentsa daiteke txanda hau gobernatzeko gai izan behar direla eta erraztasunez, baina itxasoaren baldintzak eta gogorra dira. Bueno, aurkezpenen garaia hemen dituzue Jabokoak, Galiziako Arraun elkarte sendoa da, gizon eta emakumeetan hortxe lanean, tiran ere bai, baina tiranek emakumeak biharren baian ditu, eta ea ba. Erreferentziak egiz dauzkagu, Kaboren inguruan, baina esan dezakegu, printzipioz bintzat, tiran baino traineru sendoagoa dela. Eta hau bintzat aldaketa nagusia da egin beharreko lana. Haien ligan 4 luze eta 3 ziaboketara jardun dira aurreko urtean, eta gero bai kontxan eta aurten liga honetan 2 luze eta ziaboga bakarra eta hor dago kontxa. Hemen Oriotarren tripulazioa. Aipagarria behar bada Azkonobi eta Erdian eta Ubina laugarrenera. Bigarren tostan dala eta hortxe aldaketatxo bat. 33 pala bat erdia. Franfesek erabakitako. 4 segundu, ez dira txarrak, barkatu. Arraun eta Orioren artean orain, segundu bat Arraun Lagunaken alde. Patxi frantzesa ipatu duzu, eta ezin izan du, Galiziera etorri, eta ospitalean dugu, bere urgentzitan eta susto batekin, sustoan geratu dena, oraindik ere ospitaleratu da, eta estropada ikusten, eta... Agur bero bat, bidaliko diogu hemendik berari, lehen bailen dugun berriro estropada garaian bere nesken lana jarraitzen. Eta Ibaikaren eskifaia ikusi duzue, Ibaika eta Kabo 9 segunduko galerarekin dira, eta konparaketan Arraun Lagunak, Brankaz, Orio, baino 2 bizkorrago. Gero, estropada puntu honetan, 4 segundura lirateke Tolosaldea eta Donostia. Hemen Iker Kortezen emakumeak Hondarribiarrak, eta aldaketa gutxien izan duen eskifaia, urte batetik bestera, hause da. Miren Garmendia, patroi lanetan. Orain Hondarribiak, 35 palaterdian, Garmendia begira, kanporantzere, erdiko trampaldora igota. Erne, Brankaz, Arraun Lagunakek estropada puntu honetan,
5 segundu hori, Tolosaldea eta Orio izango genituzke hortxe berdinduta. Oriorentzat une kritikoa hause, urrengo 2-3 minutuan. Prankaz egin behar du lana, denbora gehiegi ez galtzeko. Bai, eta gero estropada eremu hauetan, beti azpimarratzen duguna. Behar bada, olatu seri asko eta pilatzen badituzte eta asmatzen badute, hori, diferentzia hori, goiti bera eramateko modua ere izango dute, baina horretarako burua hotz mantendu behar da, batipat orain, balitzaren bila. Begira, ze paga, nolako pagak ikusten diren. Hor dago batetik, ondoko itxasoa eta gero azalean, haize olatua. Oso errea, oso petrala arraunerako. 6 segundu konparaketan, 6-6. Momentu honetan, Donostiarraren denboratan dugu Orio, bigarren txandako nagusia. Eta Bekaldeko nolabait postuei begira, une honetan Hondarribiren atzetik 6. kabo litzateke, 19 segunduko atzerapenarekin, konparaketa eginda Arraunekin nahi naiz, liderarekin, Ibaikak 22ko atzerapena, eta lehen txandan aritutako Tiranek 26 segunduko atzerapena. Hori, nolabait esan daiteke logikaren barne dagoela, pentsatzea Euskaldunen artetik Ibaika izan zitekeela apalena, eta Galiziaren artean Tiran, eta momentuz lehen luze honek argazki hori konfirmatzen du, Erritmo kontuak, begira. Orio bere txanda ondo gobernatzen ari da, bere txanda bai. 32 paladan. Horre lehentasuna izaten da, treneruako gortzea, presaka ezaztea, eta, blokea mantentzea. Urrutiago ibili da, Arraunekin konparaketa eginda 6 segundokoa da diferentzia. Eta holako egunetan, Mikel, eta txanda gakotako bat, haize kolpe horiek noiz hartzen diren, haize uneak, haizea badakigu, berez da txoroa, uneka ibiltzen dena, eta nahikoa izaten da, prankatzoa zela kontrako haize horrek, 5-6 segundo galtzeko. Haize ufada horrek berak, barrurantz, harrapatu ezkeo 2 minutu beranduago, aldeko bihurtzen da, lehen kontrako zen elementu hori. Hauxe ez duten momentu oso txarra, 10-12 kilometroko abiadura du haizeak, eta berehala izango ditugu, 140 metro maniobran, 6 minutu eta 17 segundo, hori izan da, Arraun Lagunak markatutako denbora. Eta 6-17. Ziago gona egin du, Arraunek, arazori gabea, eta gaurko egunarekin ez da gutxi hori. Hor dira hori jotarra, Nadeta Agirreren agindutara. Oso txarra dago, Arraunerak. Laizter utziko du, Arrauna, hortxe Biki Piñeiro, Arraunen atzetik. Hartu du Arrauna. Pasatxo aukera. Bai, baldintza hauetan. Eta orain libratzeko, lehenbiziko kalea libratzeko orain arazo, ondo. Ongi libratu du bai. 6-25 horiok, Arraunek baino 8 gehiago, Hondarribiari hartutakoa 6-25. Begira kabo noraino joan da. Ez baita erreza. Maniobra beti da momentu kritikoa eta horrelako itxas baldintzekin are eta gehiago. Bueltak hasita 12 segundo orain Arraunek hori tartean izango genituzke Tolosaldea eta Donostiarra. Hau da, lehen txandako 3 Arraunek karte, bigarren txandako onenaren aurretik gune honetan. Horiok orain asmatu egin behar du poparia. Bai, baina denbora oso gutxian, denbora oso gutxian segundo asko galdu ditu. Begira, Biki Piñeiro zen ondo heldu dion luze, bai baitzekin kabo zetorrela, lehenbiziko luzetik, eta horrekalaria begira nola heldu dion, libratzeko. Begira, oraindik ere, Biki Piñeiroren alde, bi gauza, batetik bere esperientzia, bere abilezia, eta bestetik bere ezagutza. Estropada eremu hau, ondo ezagutzen du, eta temple handiko emakume da. Esperientzia ere, bai, eta horreneko mordoska bat badara matza, hor, rankari lanetan. Bestetik datua, Hondarribia Oriorekin konparaketa eginda oso ongi ari dela. Bai. Tartea hor, 4 segundokoa da, atzean geratu dira
bai Kabo eta baita Ibaika ere, baina Hondarribia hortxe doa, tatartea txikia da. Bai, hortxe doa, eta Ziabogan 10 segundo ziren, Orio eta Hondarribiaren artean, orain 4. Bai. Eta bestetik Ziabogan, Arraun Lagunakek hori 7, orain 14. Eta segituan atera dizkio, Buelta hartu eta segituan. Denak 0 kalera. Aizeak bultzata. Orainik lan asko dute, helmugako balizara iristeko, orainik hori jo 920 metro. Hor da, sailkapena behin-behinekoa, bitxandetako datuak gurutzatuta, Tolosaldea eta Donostiarra Orioren aurretik. Eta errentarekin lehen txandako garailea, Arraun Lagunak. Adeta Agirre. Hor olatu hartu du, eta begira, GPS-a bera. 11 da, diferentzia. Asmatu behar da horrelako momentuta. Orain 2 segundoan puntu erabakigarria dauzka joan Orio. Gauza dauden bezala, Arraun Lagunak aurretik sartuko balitz ere, egungo txapeldunarentzat, orain lehen helburua, Tolosaldea eta Donostiarra gainditzea. Eta hori da liga honetan aurten gakoetariko bat, aldaketa garrantzitsu hori da. Puntu asko daudela, lehenengotik 8. gora, eta hori ez da gertatu aurreko 14 edizio. Txanda bakarrean aritzen zirelak. Orain Orio eta Hondarribiaren artean, txanda honetan diferentzia 8 segundora joan da. Eta lehen biziko txandan, Mikel, antzeman duguna, bai ez da dezakegu, olatu lantza azkar bizi hori ez dela. Baga handia azpitik pasatzen dena. Ematen dizu, abiadura puntu bat 3-4 paladetan, eta azpitik pasatzen dena olatu. 10 segundu, Arraun Lagunak eta Orioren artean, hala ere, une honetan, hor duzu beti konparaketa, hori jo 4. litzateke. Baina, iruditzen zait Orio orain ari dela. Momentu hontan, azkenengo minutu terdi, 2 minutu hauetan, maila hobeago murrizten. Arraun Lagunak, begira miren Garmendia nola datorren. Hor orain segundo batean 3 puntu daude jokoan, Donostiarra, Tolosaldea eta Orioren artean. Eta seguruenik Arraun Lagunak kale aldaketarekin da galdutako hori Oriotarren mesedetarako izango da orain konparaketa. Hor olatu da, begira. Lehen esan duguna, 4 paladan, ematen du, eta pase egiten da olatu azpitik. Orain errekuperatzen, 5 segundora. 5 segundora hori jo. Hori izan da bukara hori, Hondarribiare ondo, olatua horretxe ikusten dugu. Orain hori olatua, argi GPS-a. 3. postuan Kabo kokatu da, eta Kabo eta Ibaikaren artean 9 segundu badaude. 5 segundu, lehen txandako azkarrenak Oriok, 2. txandako garaile izango den hori. Orain, noa doan Adeta Agirre, orain Baborrera bezala maten du. Izango nuke estropa deremoaren erdikaldera. Bai. Eta alderantziz Hondarribia, 4. kaletik lehenengoaren bila etorri da Ibon. Hala ere, azken metrotarako Ababorrera pitin bat, Azken metro osonak egin dituzte olatuarekin Tolosaldeak eta Donostiarrak. 7 segundu, tartea hor da, Arraun Lagunaken mesedetarako, Arraun Lagunakentzat izango da bandera, Orio azken txampan, hor da Orio, bai Orio. 4. lekura, 4. Hondarribia dator ziztu bizian, 12-0 Oriorentzat behin-behineko denbora 4. izango litzateke, Hondarribia 5. 12 eta 4 segundo Orio, Hondarribiak 12 eta 13. Orain Kabo dator nabarmen 3. bere txanda. Bandera, Coruñako 6. bandera, Arraun Lagunak entzat izango da. Hor da Kabo, bai Kaboko gorriak, eta orantxe Errenteriako emakumeak, bai Ibaikarentzat.
Kaboren denbora 12:43, Ibaikak 12:52, beraz 6. Kabo sailkapenean, 7. Ibaika eta 8. Tiran. Bueno, Arraun Lagunakek lortu du garaipena. Denboraldiko lehen estropada eta lehen garaipena Donostia Arraun Lagunakentzat. Joan zen urtean denboraldi osoan 2 bakarrik irabazi zituen Arraunek ligan eta hori joka 12. Orain gaur lehenengoa eta garaipena Arraun Lagunakentzat eta protagonista du inguruan gure lakideak Eritz Hernandezek aurrera. Bai, gurekin da Izaro Lestaio, pozik, irrifartxu, liga atzo esen hasi behar bezala, baina gaur bai hasi duzu zuek behar bezala. Bai, gaurko oso handia izan da. Zela zegoen itxasoa, ez dakit, komentatu dazu kanpoan arazoa zegoela, kontatu nola joan destropada hori. Bueno, bildurra genekan laugarrengo kale hortatik anatatzea, ze azkenian kontraulak ere bagenezkan, Torre Herkules alde hortatikan, baina, bueno, uste baino beto, gero kanpoan oso zikina dago. Baina, bueno, leheno izan dioete ekipokoa, leheno arro baldi manion behietaz, behiekin ozein lekutan noala. Estropada maitu denean ikusi zaituztegu, elkar besarkatzen, orain zuk salto egin dezu 2. postu horrekin, entrenatzaien irrifarra ere bai, hau sekulako saria da. Bai, nik ustek gogoa gen eskala, baino ez genula sinisten benetan ongin hauden. Eta gaurkoa ja, nik izan jetu bain astea liga eta sinistu. Bueno, disfrutatu eta datorren astean gehiago. Ba, eskerrik asko. Hori etxek Izaroren hitzak. Izaro Lestaio ibilbide luzeko kirolaria eta Tolosaldearekin gaur 2. postua lortuta. Arraun Lagunak garaile 11:58, Tolosaldea 2. 12:0 bat, 3 segundu. Hauen artean 3. Donostiarra 12:03, 4. hori egungo txapelduna 12:03, eunenekoek erabaki dute hori 3. postua Donostiarren alde. Hondarribia Txukun 5. 12 minuto 12 segundo. Koska handia gero, Kabok 12:42, Galiziarren artean onena Kabo, gero Ibaika 12:51, eta azken tokian Tiran 13:09. Eta puntuak, hementxe, Arraun Lagunakek 8, Tolosaldeak 7, Donostiarrak 6, 5 punturekin Orio, Hondarribiak 4, Kabok 3, Ibaikak 2 eta Tiranek 1. Eta guztira, 14 estropada, 1 ez da jokatu, 13 izango dira, beste ustegaberikorik espadugu, eta atzokoaren ostean, emakumeek eman diote hasiera historikoa den denboraldi honi. Eta patroien zelkapenean, Euskal Irrati Telebistak eskainitako sariari begira, lehenen liderra Nerea Perez. Datuak dira, hemen ziabogetan eginiko denborak finkatzen dira, 50 metro eta maniobra osoa, eta gero azken luzean, hartutako norabidearekin eta azken luzearen abiadura. Eta Nerea Perezentzat izango da Euskal Irrati Telebistaren elastikoa, 8 punturekin gero Garmendia eta Izaro Lestaio. Eta hor da Orio tarrentzat pena izango da, euneneko gutxirekin joan dela hor puntu bat, hain zuzen Donostiarrak koska txikia atera diolako, 21 eta aipagarria bestetik Tolosaldeak iraberritutako kuadrilla batekin nola lortu duen gaur 2. denbora hemen Koruñako uretan, Ibon. Momentuz eguna usten ari zaigun titularren artean, Mikel, noski Arraun Lagunak irabazi duela, eta bestea Tolosaldearen 2. posturi, eta gainera estropada oso egin da. Prankaz eta poparean, 3 segundo eta 24 eunen, horixe diferentzia, eta, Erostar berenek ikeragarria egin dute. Eta izaren datu ere orantxe pasade guten, Mikel? Bai. 15,6, lehenbizikoan 15,6 bigarrenean, beraz, aizeak gora ez du egin behintzat, modu nabarmenean ez. Kirolari eta kite, beste inor baino hobeto, zer izan duten, zer aldatu, baina nik uste azpimarratu daitekela, itxaso nazi honetan aparteko aldaketa ez dugula, nik behintzat ez dute antzeman. Ez, eta datuak horixe berretsi dugu, eta Mikel, beste esan beharrekoa, lehenbiziko txandan aritu diren treneruak, zorionez, inolako arazori gabe, edo, bintzate onik ontziratu direla, tentsioa pasata, eta arrokatokitik pasata, baina
onik direla dagoeneko. Bigarren ontzikoak sartu beharko dira, eta Arraun Lagunak lehen txandan garaile, eta banderan ere garaile. Eta hemen hori jok, lau garaipen, 2019, 2020, 2021 eta 2022, eta San Juanek 2018an. 5 jokatuta, emakumentzat hau 6garrena, eta lehen aldiz hor da Arraun Lagunaken garaipena. Eta hortik, iruditan ikusten ditugun arraunlarien poza. Arraun gainera esango nukeen, nola baitere favoritoak eta aipatzerako garaian, batez ere, Donostiarra eta Orio, Arraun ere sartzen genuen guztiok, zera horretan, multzo horretan, noski, baina nahi baldin bada, beste bien itzalpean nahi baldin bada. Donostiarrak egin baitu gora, txapelketetan eta neguko lana ere beti kontuan hartzen da, ligako lehen estropada hauetan, prestaketa ere klubakoitzak bere eramaten du, batzuk hasieratik oso indartsu, beste batzuk gero estropadekin eta etortzen dira, bere mailarik onenera, kontua da, okerrespanago gainera traineruarekin hurbiltzeko orlanak eta ontzi txikiarekin uste dut moldatu beharko direla. Bai, alaxe da. Gomazko zodiak horretara igo dute Andrea Astudillo, eta badoa, bandera jasotzea. Koruñan gara, jaun Andreok, ondartzan lau besterik ez, bueltatxo bat ematen, gaur ustaileko lehen igandea da, baina Ibon... Surfista mordozka bat ere bai, Surfista gozatzen ari dira, bestaldean, Matadero inguru hortan ondartzan, goizean goiz ikusi dugu tropel ederra hor. Bueno, batzuk haizearekin eta itxaso nazionekin eta hobeto, haien kirola egin eta gozatzeko, eta sari banaketaren garaia dugu. Ea ba, gaurko egunak ekarritako albistea, lidertzak eta bandera. Hondarribiaren estropadare, aipatuko nuke. Ona! Lehenbiziko txandan arituko da, baina, hurbil samar, esango dugu. Ez da txarra, lehenbiziko txandako azkarrena izatea, horrengo estropadei begira. Txapela eta sariak, Arraun Lagunak gaur garaipena, 11:48 hor duzue zelkapena, eta sarien garaia orain, botila ere bai, eta bandera, kirol zinegotzia den Manuel Vázquezek eman dio, aurrez ikusi duzue Borja Rodrigo presidente jauna, Teka Ligako burua, txapela, eta diruaren banaketa garai hortan. Hortxe da, Koruñako 6. bandera irabazita, Arraun Lagunakeko patroia Andrea Astudillo. Hase irrifarra, Alaia, baita bera izatez, baina gaur motibo erantzi bat badu. Argudio berezi badu, gaur. Egoskorrena ere alaitzeko modukoa, gainera, Hala da. Bueno, orain ontzira, eta iragarkientzat tartetxo bat egingo dugu, teorikoki Nerea Perezek ere hartu beharko luke, Euskal Irrati Telebistak emandako sariari dagokio mailota, baina... Barruan dela uste dut, Barruan lehorrean alegia. Gaurko baldintzetan nik uste lehen lehorrera joatea erabaki dutela. Iragarkia jaun Andreok eta berehala gizonezkoen estropada Eusko Label Ligako estreineko lehia.